Kirolina. Hola, lepora guztien grabetan, Eta, no para. Bueno, Rio Kampu, hemen zer modu. Ongi. Baina barrenak eta lasaio. Azteko bidea, zalantza. Nola da zure izena? Pirri da, ez pirriz. Izena denein Jose Ramon. Uy, Jose Ramon, zea. Amala hostia está puesto. Bueno, zure izena edo nola da, pirri? Pirris, esekin. Baina gero, cercano diena, tu pirri? Osea, zea pirriz, Jose Ramon, Jose Ramon, Ibaldo. Hemen daukau pirriz, eta hemen daukau Instagramer bat. Porque, bueno, kontrolatzen ditu, sare sozialak etorri hona, peña. Haupa, Zer sare sozialak dituzu? Osea, danak kontrolatzen dituzu. Bueno, ni erabiltzen ditunean, pues hori, 20 eta horako gauza. Gero ja, aurtik aurrera ja, euskalo, ez da, ekip. 20 gatu zan. Zenbat urte ditu duzu, ba? Ez, 30, baina, jo que se, 16 urteko jendea eta horrek izte aztela. Facebook etiko. TikTok da zer da? Ez dut inoiz erabili, eta ez da zer den. Instagram bai. Bai, bikotea badu Instagrama eta bai zer den, hori bai. Igual klase bat eman barri. Nola... Josune. Oin kongizetik ateata, favorez, iozuela kurtsillo azkar bat, ez lagutik mori egu. Bestela gaina botatu zaizkien eska guzti. Bai, hori. Hashtag okupatuta eta listo. Hashtag okupatuta. Bueno, ba ikusten zuen. Hemen txe Instagramer eta pirriz. Jose Ramon! Jose Ramon! Txikitero izena, Orain bai. Ismaren bideoren ostean, nire bideoren ostean, TikToka. Hala, venga! Non? Gure konkizeko kontuan. Ez da zein da? El puta konkiz! El puto! Esan da zu! El puto esan da zu! El punto esan da. Jesus!